Kaixo, naiz! Haba, jeni, Zemuz, bai, ondo hementxe, lanetik bueltan. nunita ez du lan. Bai, iriste geniten lana Donostian, Miramonen da hortikan bueltan. Ze ondo, Bai, ze ondo geratu gehan, eta gizu ze ilusioa itean benetan zuen mende orte hau. oitu, zeharki, Bai. torri naiz azkenian da hementxe. Baina, egun batetik bestea asteleten ingenun kontaktua eta gau hemen zaude. Hori da ez, astelen idatzi ziazun, da Bai, hori, asteazkenetan eukitzen den libre entrenamendutatik, eta lanetik bueltan esan izun lautan abarra salduko ginen, da hementxe lautan. esan duzu entrenamendua eta getaiaga zela. Eta getaiaga baten zertan entrenatuko duen banola ez agamunean. Bai, hori da ez, hasieran futbolian hasi nintzen Zumaiako, Sautzan, eta Sauztik Zumaiako junitzen, eta bueno, beokoareako bakarrak egokitzen Zumaian, da azkenian futbola utzin behar izan nun. Arraunien hasi nintzen kadetetan, eta behitu bain senioretan hortxe gaude. Baina futbola agutuz esperientzia ona izango duzu, Bai, hori da ez, Zumaian 2 urte nituen, eta guztua ibiltzen nintzen baina hori, lagunak etaiko kuarriakuak ja bigarren urtean utzin zuen, eta arraunea juntzian, eta bueno, nire pixat tiratzen zin, herrian deportia pixat itia, eta getaian hori xeak, kasu, arrauna. Zaila izan zen futboletik agaunea pasatzea. Bai, bueno, nahi beti da nire futbola gustau izan zait, ez? Deporteik gehiena gustatzen zaidena futbola izan zen. Arrauna gutxi segitzen nun, hori bai, getaian neskan trainerua oso ondo zebien, da segitze zan pixkat. Baina hoxe, hasiera batian guztan egon futbolian, da hasieran pena, ez? Futbolala gaber izania, baina arraunare guztua egiten, da guantxe esango nizuke hartueten zeik onena izan dela. Aukera ikonena. Kiroleko dena. Bai. Zer egin dizu agaunak? Bueno, hasiera batian hori, arraunean hasi nintzen da, kuadrillan ibiltzeko gogori banakan, kuadriako 7 biltze ginen, eta guen deporte bat baino gehiago da, ez? Bizitza guztia horta eramate deu, 7 egunetik 6 entrenatze deu, eta lanetik entrenamentutik etxea ite deu, da etxean ebai burua buelta ematen, ez? Arraunian, zejan, zer da hobeto maila hobetzeko, eta hoxe, denbo guztian arrauna buruan. Negaldetu nahi dizut esan duzu 6 egun entrenatu behar duzuela agaunak, nire lakide badakatzeke agaunean ibiltzen dela 6 egun egiten ditu entrenamenduak. Zergatik 6 egun, zergatik adibidez futbola edo pilota astean 3, 4 eta gaunak 6 egun zergatik. Bai, hori da, ez? Arrauna gehien bat asko implikatzea, pixu gutxi ukitzian trainerua uretan gutxo esatzen, horrek nahi du eskau, entrenamentu saio asko, hori bai, entrenamentu saio danak ez dio berdinak izaten, eta bueno, guk adibidez urtarri arte ez dugu 6 egun entrenatzen, entrenatzen dugu 4, 5, pixkanak egiotzen aztega, eta ja gero gabonetetik bueltan, 6 egun. Hasiera batian pare bat egunetan pesak ite ditu, gero beste egunetan ergometrua, larun bat igande adibidez guain itxasua juten nahi geha, eta entrenamentu diferentiak, batzuk fuerte dira, bestiak 2-1 dira, baina, bueno, 6 egun entrenatzen ditugu. Futbolian ibiltzen nintzenean nik ebai adibidez 2 egun da partido izaten ditu, baina gero arrauna beste kiroloa da, eta... Beste mundu bat. Beste mundu bat, ez, hori da. Una partea esaten baterako topea ibiliko zehazte. Bai, hori da, ez, ja topea gaude, baina hori, udaran ja izaten da larun bat igande
estropak egitze ditugu, astero bi estropa, egun bat jai eukitze dugu, baina hori. Osa, gehien bat, arraunaz bizigia udaran. Ez digu diruik ematen, baina lana horra ite dugu, baina bai, udaran tope-topea eta eguneko arraunian. Atentzioa dituzit, 26 urte dituzu, edo ingoituzu ez. Bai, hori da, 25 urte eskal, baina bai, iraian iteitu 26 urte eta bai, 28 ba naiz. Ezkenik, lago 27-pikoa nahi. Baitu, bazarro. Agaunak zer esango zenuketakala, agian beste kirol batek ez dakana. Ba hori, adibidez, ekipoko kirola da, ez? Horrek iteuna da, grupo handi bat sortzia, eta nahi adibidez, grupoko kirolak eta errexo eramaten eskit. Banakako kiroletan zure burua fuerte ukibertzu, eta ekipoko tamentzat beti ekazu lagun bat, ez? Aldabenian nik uste kirolaiteko errexo dela lagunak initia, bakarrik initia baino, eta hori, arraunak hori asko mateko. Adibidez nik kuadriako 7 eskat, eta horrek errexo iten du, adibidez larun bat gauetan paranda ezitia eta igandetan entrenamentua eukitzia. Egia esan, arrauneko ekipoko asko, adibidez 24 ordu eukitzeitu aldamenean. Lani ez baldin bada, lan eskampo 24 ordu aldamenean dutera. Eta entrenamenduak ere gogogak izango dira, eh? Bai, uretako entrenamentuak gogorrak izatea normalian, adibidez ez da futbola ezela, ez? Ordu eta erdi eta etxera, adibidez, gu larun batetan goizeko 9etan jutegi entrenamentu egitea, eta igual 12etan atatzea. Bai, ez dakizu, sartzeko ordua badakizu zein da, baina atatzeko ordua ez dakizu zer da. Entrenamentu bakoitza diferente dia, baina hori. Ordu asko implikatzen du arrauna. Eta gainera, jokatzen dezute egoera inestable batekin, zergatik futbolan zaude zelaia hor baina gauna itxasoan da. Bai, hori da, ez, futbolian bakizu nun jokatuko zuen, futbol serio batian, baina adibidez arraunetan, itxasua o herrilloa gazu, ez? Herrilloa normalian indarreko estropak izatea, eta guri adibidez getaia bezala herrilloa ez gaula da hila beti itxasuan entrenatzen dula, guri itxasua gustatzea olatu pixkatik inobeto, baina adibidez itxasuan edo zein modutako estropak gazu ikustia, ez? Egun batzutan egoizera sartzala eta ez da hola olatuik, aizia da hola, olatu desentia da hola, itxasua gori daga. Egun bertan ikusi zer emutan jokatzen zuen, da ikusi zure puente fuertia, nun deskazun erabiltzia. Tukatu zaizu egoera zail bat bizitzea. Bai, adibidez, azkenengo estropa hau getaikua, aurreko urteko kontxako astia baino aste bat lehenuo, kiston txarra jarri zan, eta hori, guztu ebili ginen, etxeko estropa zan, komplikau jarri zan, baina hoxe, guztu ebili ginen, da nire buruaz esan eroa, hori, nik nahi ditut itxasoko estropadak, eta itxaso moitu aldin bado, gehiago gustatzen xin. Gehiago? Nolako eta kontrako banderan parte hartzea? Beti ilusio horiek azu, ez? Arraunetan azte zanetik beti nahi dezu jokau goi mailan, baina goi mailan jokatzea gauza bada, eta beste gauza bada, goi mailaz aparte, kontxako estropan, adibidez, 7 bakarrik sartzea la, no? 12 ez dira, 7 dira, 4 kanpoan geratzen dira goi mailakoak normalian, eta bueno, guk sorti dauki dugu hilo gehanetikan kontxan biletan sartu gehala, eta kiston esperientzia, ez? Nik uste nun ilusio hori banakan hor sartzekoa, baina jode, gainak herriko traineruan, kuadrillakin, herri guztia bertan dakazula sartze hori izan zen, aurreko guanela 2 urte, ikarria, ez? Eta, bueno, horrengo estropan kontxan, tanda horren sartu ginen, eta nik kontxaz daskaten
imagen guztia, ba, ikiarria dira, oso onak, dana perfecta eta zaigu, eta abarrola jarraitze duen, ez? Arten estropa honak iteitugu, eta kontxako egun hortan, ba, asmatzia, berriz ez. Agaunak ere emango zizun kantauri itxasoakiko ezagutzea bat. Bai, hori da, ez guk hori xera, gau, ba, kosta guztia ezautzen dugula, bai, Gipuzko gau bat bizkak guain Galiziko parte batzuk ezagutzen nahi geha. Eta, bueno, ba, hori, nik adibidez, barrualdiak eta herriak eta nun dauden kostatit ezait situatzia, baina, bueno, kostako herri guztiak esango izkizuke Gipuzkoan Bizkaiara, bai momentuan leku guztietan ite dugulako arraunian, da bai, guzta ebiltzea, kanta hori itxasuan bai. Zer eta trainego bat zuretzat? Ba hori, gu bateletan hasi ginen da hasieran zea zan, presillo pixka da kasu, adibidez, batelean 4 pertsona zurekau zea kontura da kasulako, baina trainerua ja beste gauza da ez, 12 metroko txalupa bat, barruan 13 arraunlai zure esanetara, eta ikeare ja hori ez, aurrena impresioa ematen du, baina bueno, aurrenengo urtiak eta konfiantza bilatzezunean, ba, ni guain jala segitzen. Gugukoak zer esaten dizute, bueno, igual getaiaga izana zerbait normala bezala ikusiko dugu. Bai hori da ez, getaian arraun munduan normal ikustena, eta zajendiak ba kalian da esate xizu, kontuak, a ber, zemoz di joan trainerua, a ber, zemoz kontramentuak, eta bai, getaian nahi ez, jendia implikatzen da hortan, da galderak iteskizu, da guztu hartzeu. Baina adibidez, barrualdea juten mazea ja, zaten mazu arraunlaia zehala, ba, arraro bezala hartzeu, ez? Hori zer da, edo geho udaran da esateizue ikusteituela, kontxako estropada eta etortzeiala, baina hori, gehien bat kostaldian segitzen dago, ez? Alemanasko dituzue portuekin, itxasaretzeko portuekin, esango zenuke Agauna Zapata, zein da gehien gustatzen zaizu portua. Bueno, adibidez, getaiko estropa etxeko izateitik asko gustatzen zaigu, ez? Da, beste bi aukerako anitun, zauzko estropa da, erdi etxeko ezela dala, eta kiston estropa eremua dala. Eta, bueno, gehien bat eko baita ere gustatzen zait, lekeitiokoa. Oso eremu zaila da arraunien iteko, baina gustatzen zait estropa hori. Agauna Zapata, zure lana daukazu, Miramonaldean egiten duzu lan, baina zer ikasi zenun? Bai hori da, arraunako ingoz bentzat ez du ematen bizitzeko ez digu diruik ematen, da horren arraunataz aparte, lan hain berri izateko arraunla jau, no? Hori, nik ingenieritza elektronikoko ikasketak inituen EHUn Donostian, eta azkenengo 3 urtetan Miramonen nabil lanian, ez? Ingeniero bezala, iristek lantokian, eta bai, guztua, hementxe Donostian. Eta zen da zure lana? Nik guk adibidez gure enpresan iteitugu plaka elektronikoak. Eta nik plaka elektronikotan zein komponente erabiltzen dian eta estrukturak eta programatu iteitut ez. Zergatik erabaki zenuk ingenieritza ikastea? Bueno, nik beti esan dut zientzitatik jun berrula bai, hizkuntzak eta ikeragarri kostatzen xit ikastia. Eta, bueno, garbinekan matematika aldetikan ikasiko ernula zozen, no? Da, ingenieritza pixka tiratze zian, eta duda hori mekanika edo elektronika aldetikan jun. Eta, bueno, elektronika aldetikan hartu nun, da, enaiz arrepinditzen ez, guztua na. Guztua zauden lantokian. Bai hori da ez, praktiketan sartu nintzen guain dela 3 urte, eta guain, 3 urte ere ez dira, baina 2 urte eta piko oso guztua nabil lantegian, lantokiko jendiak arraun mundua segitzeu eta asko
asko gustatzen zait hori ere bai erakustia, eta bai, gustan nabil jendiakin. Zer musika entzuten duzu unaz? Ba, nik danetik, ez dizut esango reggaetoia estetenik entzuten, baina danetik. Ba, euskaldun kanta, reggaetoia, eta roka ere gustatzen zait, bai, denetarik, bai. Da zaletasunak agaunak entzuten boa asko utziko, baina zeuna zaletasunak eukiko dituzu. Bai, hori da, guk nahi adibidez arraun mundua aztetarte guzti jatzen dit, lanetik ateratzen nahi eta arraunetan juten nahi, eta zazpira sortzira galdea etxea juten nahi, orduan, aztetartean ez dugu gauza hondilik egiten, baina larun bat egandetan gureko harria oso pelota salia da, eta asko gustatzen egu, tanoa jutia, behoti barrea, Eibarreko astelena pelotarekula, laurita ere jun izan geha, eta hori ikarri gustatzen egu da, bai. Nei frontoian askotan ikusiko ja. Igual hemen ikuste batzuta pilotari bezala ikusten. Hori getaian hasi ginen pelotan alebin kategorietan, baina hori ez ginen oso onak, eta futbolea aukeratu ginen, baina bai, gaztetan ibili izan naiz getaiko frontoietan da pelotan. Una bukatzen gaude baina ikastuko elkarrizketarekin nahi jakikabe mundu nahitu eta zogarri honetan zentzugizan zure kezkak. Zer kentzen zu loa gauetan? Nik gaur egun loa ez dik ezer kentzen, no? Oain momentuan gure arazoa da etxe bizitzak eta gauza guztiak presioak horakai joaztela, eta gu gazte izan da, asko kostatzen nahi zaigu independizatzia adibidez, eta hori adibidez luak entzeiten gauza bada, ez? Nik adibidez getean bizi nahiko nuke, kiston leku harra irutzi zaitelako, eta beti da nik getean izan zailako, baina adibidez, getean etxe bizitza baldortzia, ia zinezkoa da. Eta hoxe, zoz esan ezkeo, hori esan hori zuke. Mila esker, eta bete hau oparitzea benetan. Ez da zer Joni, zuri eskerrik asko. Mila deko diego, agur gure ikuslei. Vale, perfecto, bueno, hola xe. Venga, agur.